zein da galdera? Pizka bat nahi dut analisi bat konferentziaren inguruan, ze irakorketa egin daiteke, zer eman dezake, zer ez, zer da konferentzia, ze analisi egiten ez horren inguruan. Nik uste konferentzia dela batez ere Euskal Herrian garatzen ari den normalizazio politikorako eta gatazkaren konponbiderako beharrezkoa zen eta beharrezkoa den urratsa. Eta urratsa da, hain zuzen ere, nazioarteko eragileen presentzia eta esku hartzea. Egia da nazioarteko eremu edo esparru horretan oso zaila dela gatazkaren konponbidearen une honetan estatuen presentzia eta esku hartze zuzenekoa gertatzea. Segurunik horiek beranduxeago etorriko dira eta bestelako eremuetan eta eragileek ematen dituzten pausoak datozenean orduan sartuko dira pesatzen dut estatuak eta Europar Batasuna dira ere konpromiso askoz ere aktiboagoarekin, baina beharrezkoa da giro hori berotzeko eta giro hortan ere laguntzeko nazioarteko presentziaren bat edukitzea olako prozesu batek eta une honetan prozesuak nik uste esku hartze hori behar zuela. Horregatik hain zuzen ere ez dira izan momentu honetan zuzeneko eragileak, estatuetatik edo nazioarteko eremutitatu zen zuzeneko eragileak bildu direnak, baizik eta eragile hoiak garai batean ardura politikoak izan dituztenak, ardura instituzional oso importanteak izan dituztenak, Kofi Annanetik hasita, eta horiek errezte prozesu hortan eta nazioarteko esku hartzearen prozesu horretan lehenengo urratsan ikusten bete dutela eta oso ondo bete dutela. Eta are gehiago esango nuke adostu den agiri hori eta agiri horrek daukan eduki horrek definitzen dula argi eta garbi zeintzuk izango diren beste eragileen eta barnera begira bai Espainiako estatuari dagokionean eta bai Euskal Herrian ere eta dagokionean edo beste eragile politikoei dagokionean zeintzuk izango diren hurrengo urratsak emateko marko diskursiboak. Zeintzuk izango diren terminologiak, zeintzuk izango diren planteamendu politiko sakonak. Eta horregatik hain zuzen ere nik uste dut askotan prensan eta bestelako agerpen publikoetan ikusten diren bestelako terminologiak, desegitea edo armakustea eta bestelakoak, horiek borroka politiko legitimoan erabili daitezkeen terminoak direla, baina argi eta garbi agiri horrek nik uste dut zidula urrats honek eskatzen duen diskursoa eta jadanik adostuta dagoen diskurso bat nire ikuspegitik. Eta hortan oso esanguratsu iruditzen zait atzo bertan Rajoyk Bilbon esan dakoa. Guste Rajoyk Bilbora etorri zala atzo, hain zuzen ere esatera, hitz egingo dela zeunetan, etak erabakitzen duenean bertan bera utziko duela bere aktibitatea armatua. Ez desegiten danean edo armakusten dituenean, aurretik ere hitz egin beharko dela. Eta nik uste barnera begira, nazioarteko eremutik kanpo ere, barnera begira konferentzia horren eraginkortasuna erakusten dela batez ere atzo Rajoyk esandako hitz horietan, Bilbon esandako hitz horietan.